Begira, izan da alde batetik ilusio handia, orain dela 25 urte, Galtzaundi euskara taldean nenbilela, guri egokitu zitzaigun, topagunea izango zena sortzeko, euskara talde guztiek gutun bat bialtzea, bilera batera deituz, ez? Orduan ja, orain dela 25 urtean genbiltzan, erakunde hori sortzen eta pentsatu, orain dela 25 urte erakundea sortzen aritzetik, handik 25 urtetara erakunde gorpuztu, indartu, ilusionatu, eraberritu eta gaztetu baten lehendakaritza hartzea, da ilusio handia, ohore handia eta baita ardura handia. Egindako ibilbidea ikusten duzu, egindako ibilbide handia eta emankorra ikusten duzu eta esaten duzu, jontxo, hor parte izan naiz, baina orain badagokit ardura berezi bat ibilbide honetan urrez bat aurrera emateko, baina gogotsu eta oso motivatuta. Helburu nagusienak direla batetik euskaltzaleen mugimendu hau indartzea eta euskaraldiaren bidez sortu den indar berri hori, herrietan sortu diren herri batzordei eta egituratzeko aukera eskaintzea eta egituratze eta saretze lan horretan urrats bat aurrera ematea. Zertarako, batez ere, euskaraldetik euskaraldira izango diren tarte horretan, aktibazio soziala eta bestelako egitasmoak eta euskararen aldeko planak eta langintzak aurrera eramateko. Hori bai, leku bakoitzaren, eremu bakoitzaren ezaugarriak errespetatuz. Eta beti gorako eta tokian tokiko ezaugarrietara egokituta. Honekin batera nahiko genuke ere euskalgintza osoari dagokionez eta biziberritze prozesuari dagokionez urrats bat aurrera ematea sendoa. Nik uste hor fase historiko berri batean sartu beharko genukela. Eta hala uste dugu topagunea osatzen dugunak. Eta hor bi ardatz nagusi ikusten ditugu. Batetik lan mundua eta bestetik eremu ez formala eta isialdia. Bien artean hezkuntzan egiten den lan hori batetik babestu eta osatuko litzateke eremu ez formalean eta jarraipen logikoa emango litzaioke lan munduan. Iruditzen zaigu honekin ere lortu behar dugula euskara agenda soziopolitikoaren erdigunera eramatea eta herri honetan izango diren hitzarmen soziopolitiko guztietan euskararen gaiak presente izan behar duela eta erdigunean izan behar duela, gure ADN-ren parte ere sentitzen ditugun beste aldarrikapen eta balio batzuekin batera. Dela parekidetasuna, dela aniztasuna edo dela berdintasuna. Eta bestalde ere, gure erronka da aktibazio sozial horren bidez euskaltzalen mugimendu oroar eta euskalgintza oroar indartzea. Topagune indartsu bat izatea, euskalgintza indartsuago bat izateko, kontseilu indartsuago bat izateko. Eta gure beste helburu nagusi bat ere momentu honetan da, bigarren euskaraldia martxan jartzea alde horretatik, dei bat ere zabaltzen diegu herritarrei, bai herrietan, bai beraien erakundetan, bai lan egiten duten enpresetan edo parte diren elkartetan ere, euskaraldia prestatzen hasteko eta herrietan, eskualdetan sortuko diren batzordetan eta egituretan animatzeko eta parte hartzeko.